salaketa da sortu zen orain dela 30 edo 20 urte, Bizkaian lehenengo, gero Araban, eta da hor ikusia espetxe barruan zer gertatzen zen, eskubide eza, jentea zagorra bezala, preso sozialak, informazio gutxi, eta giza eskubide aldetik, eta prozeso, esaten da, politikaz penitenciarias, batez ere, 70, nik ez dakit, 17an edo Kopel sortzen da, eta hor, Kopel, Coordinación de Presos en Lucha a nivel de Estado Español, oso borroka handiak, motinak eramaten dira, eta horrek egin zutena da gizarteratzea espetxe barruan zer gertatzen zen. Eta hortik sortu ziren talde asko, estatu mailan. Bai abogatuen taldeak, eta bai gurasoen taldeak, eta auzoko taldeak, horretaz lan egiteko. Eta euren artean izen zen salaketa. Salaketan behar ziren abogatu batzuk, eta dana. Eta hor jarraitzen dute, eta Nafarroan be dago salaketa, eta Bizkaikoa mantentzen dute egoitza eurena delako, baina nola murrizketarekin ez daukate diru laguntzarik, eta salaketan be gure soldata zen 600 euro. Osea, pa forrarte. Ordu erdiko kontratoa, baina hori gezurre da, hor, ez dekozu Orduan erdikoa. Ez dekozu, pertsonak dira, eta nire argi daukat, administrazioari nik ez diot ordu estrarik emango, baina holako erakunde bati, bai, ezta? Eta hor, sortu zen hori, eta batez ere, Gasteizkoa behintze da salatzea, espetxea salatzea. Espetxean barruan gertatzen dena salake. Beti presoak ados badaude. Eta gero politikaz penitenciarias, aislamiento, oraintxe bertan gaude prestatzen una campaña sobre el aislamiento. Osea, jente bat hiltzen da, eta ez gara inor enteratzen. Ez gara enteratzen. Entonces, hor zer egin dezakegu, porque gurasoak, familiarrak ez dira oso zaila da implikatzea. Alde batetik, ez bakarrik, pobrea direlako, beldurtuta eta lotxatuta, eta askotan harremanak apurtuta daudelako, ze sufrimiento handia egon da. Ez da persona berezia direlako, baizi sufrimiento handia egon dalako, eta... Droga ere askotan egon badala mundu horretan. Bai, Kopel, adibidez, Kopelen gurekin salaketan egoten zen presoi bat, 25 urte egon zen barruan, eta neko kultura zeukan, eta berezia zen, oso ondo komunikatzen zuen, eta joanketen ginen elkarrekin hitzaldiak ematen, eta espetxeari buruz hitz egiten, eta bera esaten du, borroka hori, naiz oso garrantzitsua izan zen, droga sartu arte, espetxean. Droga sartu zen, eta orain be, klaro, droga hor dago, eta gaixo mentalak. Eta hor egon nintzen, 12-13 urte ez dakit zenbat, eta jarraitzen du. Voluntaria bezala orain, baina ez naiz joten pisora, eta hori baizik, hori edo, kampaina de aislamiento, edo unibertsitatera espetxeari buruz hitz egiten, edo trabajo social, edo integración social, edo jente horiekin, espetxea zer den, edo praktikak egiten datozenari igual esku bat botatzen, holako gauza. Eta hori niretzat lujo bat izen da. Jubilatu arte egin duzu lan hor. Bai, lujo bat izen da, porque... Baina une gogorrak ere biziko zen. Bai.